honekin hasi izan dena, ez? Urte batzu lehenago? Bueno, baina disko ni esker eztanda etorri zen, lehenago izan zen maketa, nik uste lehenengo kolpea izan zen maketana, maketa hura kopiatua izan zen. Kasetetik, kasetetara. Bai, kasetetik, kasetera, eta zabaldu zen eta gure izena bidali zuen Gasteiztik kanpo. Osea, ordura arte ginen talde miserable bat bakarrik jotzen zuena Gasteizko tabernatan, zapateria kalean, bodegoian eta pintoreria eta laulekutan. Eta hortik, 35 urtera, 38 urtera, Euskalduna bezalako gune batetara, ez? Bai, bueno, gero disko hau atera zanean, ja dan aldatu izan. Orduan, ja, danak egin zuen estanda, baina, klaro, pasatu genituen 4 urte miseria gorrian, Osea, hori aipatzekoa da. Gaur egun ez dut pentsatzen dagoela talderik honen beste denbora aguantatuko lukenik. Miseria gorrian gu egon ginen moduan. Baina ideiak argi. Bueno, bai. Osea, guk misio bat geneukan eta misiolariak ginen. Bai, hombre, oso klaro geneukana zen, euskal musika hankaz gora jartzea gentozela. Gero bukatu ginen euskal musikaren zatia bihurtzen. Gure helburua zen hankaz gora jartzea, haustea. Bai, eta azkenean fagozitatu gintuzten, osea, azkenean bihurtu gara euskal musikaren historiaren zatitxo bat. Bueno, behan, ondo. Josu Zabala eta Gari musikariek inun baino alaiagoa izanen da egitasmoa jarri dute martxan, Ertzainak taldearen kantu zerrenda oinarri. Ekimenaz gehiago jakiteko, Josu Zabalaren gana jo dugu Mekoletara. Arratsaldeon, Josu. Arratsaldeon. Hemen bildu gara Mekoletako txoko eder honetan, aitzaki hartuta, laster martxan jarriko duzuen ekimen berezi baten inguruan hitz egiteko. Inun baina alaiago izanen da, ez? Hala, espero. Bueno, asko jakingo duten bezala, Garirekin elkartu eta Ertzainaken kantua jotzeko elkartu zarete, Gariren banda lagun, Euskaldunako 2 emanaldi egiteko, eta baita ere azken unean suertatu den Kafe Antzokiko emanaldi egiteko ere. Non dago proiektu guzti honen abiopuntuan, non pizten da txispa hori? Bueno, kasualidadezko kontu bat, Garik bere diskaren aurkezpena egin behar zuen Arriaga Antzokian, eta berari jotu jakon neu konbidatzea hor West Star moduan, egun hartan eta aitzaki azala aurten gure lanengo diskaren 35. urte horren azala, eta dirudienez hori norbaitentzako gauza azpimarragarria zala, esan zidan, ia preste egongo nintzen berarekin kantu batzuk egiteko. Egia esan, niri ilusioa egin zidan, ni erabat erretiratutan nagoela musika mundutik modu profesionalean behintzat, eta horrelako agerraldi txiki bat egitea lagun, aspaldiko lagun batekin eta gure kantu zarro horien oroitzapen bat hartu eta berriro ekarri gaurko egunetara, iruditu zitzaidan ideia polite eta egia esan momentua gertatu zanean, naiz eta nahiko gauza improvisatua izan, oso ondo pasatu genuela, nik uste dut emozio batzuk piztu zirala gure baitanetan, eta hor geratu zan. Da geroago etorri zan Gariren proposamena, hasieran banda guztia ber elkartzeko, eta Euskal Herritik bira txikitxo bat egiteko, proiektu hori bertan bera geratu zan. Gure taldekideek ez zutelako arrazoi ezberdinetatik edo ezberdinengatik ez zuten ondo ikusi edo zuten
onartu eta, bueno, azkenean, dana mugatu da, orain egingo dugun honetara. Garik eta biok, ingo ditugu, ertzainaken kantu batzuen errepaso berrirakurketa bat, edo ez dakit nola esan. Saiatuko gara berpisten garai bateko espiritu bat, naiz eta hildakoekin jolastea arriskutsua izaten den, baina, horretan saiatuko gara, eta, gure asmoa da ondo pasatzea, eta aldala, hainbat jende ondo pasarazteare bai. Ia lortuko dugun. Hasieratik argi utzi dizue, hau ez dela berez ertzainaken itzulera bat, baizik eta ertzainak taldeko Josu eta Garik martxan jarritako ekimen konkretu bat, ez? Hori garbi dago, ganera ensaiotan oso nabarmena gertatzen da eta suertatzen da. Ez Gari, ez neu, ez inor. Nik esango nuke gaur egun ez dagoela inor kapazitatea ertzainak jotzen zuen moduan jotzeko. Ensaiotan gabiltz, oso musikari kategoria handikoekin eta, baina gero esaten didatenean, saiatuko gara egiten zuen zuzeneko diska horren bersioa, kanta honena. Ninoa ensaioaren ostian zuzeneko diskoa entzutea eta ze hostia jaten genuen garai hartan. Ez dago amaren semerik horrela jo daitekenik gaur egun. Garita nigandik hasita. Bestia ize kojonez eskatuko diegu, egin diegu ezer exizitu. Orduan oso garbi dago. Ertzainak izan zen garai bateko produktu bat, momento sinkroniko batian bere zentzua izango zukena, gaur egun beste modu bateko taldea izango litzake erabat, eta ez fisikoki, ez psikologikoki, ez arimikoki, gaur errepikatu ezin dan kontua da. Orduan, hala ere uste dugu, ertzainen kantu askotan, balore batzuk biltzen dirala, kasu batzuetan testimonioak dira. Orduan ez dakit nonbait bada memori historikoaren ariketatxo bat, eta gero bestalde batetik eta gehienetan zoritxarrez oraindik zer esana eta zergatia duten kantu batzuk ere biltzen dira, mundua aldatu delako, baina ez beti onerako, eta problemak oraindik hor dirautelako, eta, gauza asko esaten genituenak oraindik zentzua badutelako. Orduan, saiatuko gara nostalgian eta erori barik, ariketa horiek egiten. Nun alde batetik izango dira, gure izaeraren, gure izaera pertsonalen testimonioak edo lekukotasunak, baina garaikoak ere bai, eta beste kasu batzuetan, gaur egun ere zentzua duten mezuak uste dut agertuko dirala ere bai.
Ertzainaken estudioko 6 disko grabatu zenituzten, dozenaka kantu, horietako 17, 20 jungo dira zuzeneko hauetara. Nola izan da sailkapen, o nondik nora jungo da kantu zerrenda? 20 piku, 23, lau, ez dakit, zenbat izango diren exactamente, bueno, gure zerrendan eta asmoa dugu, eta lehenengo probetan erretzen ez bagara, uste dute 24 kantura arte helduko garela. Eta zelan hautatu dugun? Bueno, gehien baten letrei erreparatuta. Mezuetatik hartuta, eta gero memoria kolektiboan geratu diren kantu horiek ere bildu behar diralako. Nun baiten da arrakasten bilduma bat, eta horrez gain, igual hain arrakastatxuak ez iranak izan, baina geure ustez benetako zentzua daukatenak eta gaurko irakurketa batetik eginda, oraindik gaurkotasuna edo mantentzen duten kantu horietara jo dugu gehien baten. Bizkarrezurra imaginatzen dut, Ertzainak lehenengo diskoa, 1984ko Ertzainak bera izango da. Disko horrekin, hasi izan pixkat, esan dugu estanda hau, ez? Bai, diska horretatik, ez dakiz zenbat izango diren, 30 kantu izan zirala diskartan, horietatik 6 bat edo izango dira, bai. Baina, nahaztuta joango dira, ez dugu egingo kontzertu kronologiko bat. Nahi dugu izatea bidaitxo bat, bidai animiko bat, nun seguruena hasiko gara Ertzainaken alde gogorrenetik musikalki harinaz. Eta hortxe hainbat kantu jendea zutik jartzeko modukoak joango dirala hasieran. Eta gero bigarren parte batean hasiko gara apur bate kantu erreposatu hauekin. Nahi dugu egin formazio txikiko edo formazio txikian Gari eta biok bakarrik praktikamente kantu batzuk egin modu intimoagoan. Eta gero gure alde Alai eta Txoznero eta horrekin ere egin beharko dugu. Orduan nahi duguna da apur bat bidaitxo bat egin. Nun gorantza, gero apur bat igual bajatu, baina importantena da emozio ezberdinetan jotzea eta, nahi genuke jendea unkitzea, hainbat momentutan, eta unkitzea emozio oso ezberdinekin. Orduan, espero dute lortuko dugula. Kantuak aipatu dituzu, ez dirala bertsio originalean izango, baizik da gaur egungo begirada batetik interpretatuak, ez? Hala ere imaginatzen duk, rokarima mantenduko dutela, ez? Bai, parte batzuetan eta horretarako asko lagunduko esku Gariren taldeak, ez da maldan berak. Bai, ezberdina izango da, guk beste mala ostia batekin jotzen genuen garaian, eta hori norbaitek hori espero badu, sentitzen dut, uste dut ezin izango dugula bere osotasun horretan emon. Baina bai, behintzaten nahi dugu kantu batzuen espiritua berriro eman, kantu gogor, gordin eta pisutsu horiek emanda. Eta gero, egia esan, gaurko ikus moldetatik ere sartu nahi dugu asko. Ez gara kultuzko talde bat, Ertzainan gorazarrea egin nahi duen talde horietariko bat. Guk Ertzainen kantuen espiritua berreskuratu eta gaurkotu nahi dugun taldea gara. Ez gorazarreak eta egiteko eta, hor beste talde batzuk daude, ezta? Hori ez da gurea.
Leheno kantuak aipatu ditugunean, aipatu dituzu mezuetara jode zuetela pixkat aukeratzerako garaian, baina ni uste aipatu behar dela ertzainaken ibilbideari zentzu eman ziona, zuek esan da askotan, euskera zintzelako da, ez? Ertzaina zentzua zeukan euskeraz egitea, garaian, gaztelera zenean nagusi, ez? Urte asko pasa dira, 35 disko, lehen diskatea zenetik, 38 ertzainaken lehen emanaldi horietatik, eta oraindik jarraitzen dute euskerazko taldeak sortzen, rock giroetan eta beste hainbat giroetan ere, jarraitzen dituzu gaurrengo musika proposamenak, iristen zaizkizu edo... Bai, joder. Gaur egun, naiz eta musikaren mundua asko aldatu dan, eta oro har talde berrientzako garai zailak izan. Gure garaiak zailak izan ziren, bueno, nonbait aintzindariak ginelako, ez dakit, euskararen munduan horrelako gauzak egiten eta abar, gaur egun hori normalizatuta dago, baina musikaren mundua hainbeste aldatu da, hain ezberdina da, eta gaur existitzen diren kontsumitzeko erak eta moduak, non oro har iruditzen zait, zailagoa dela talde berrientzako jendearen gana heldu eta ez dakit bere proposamenak ondo aurkeztu eta plazaratzea eta, en fin, oso iristen zaizkit eta badira gauzak eta, bueno, oro har asko aldatzen ari dela. Asuntua oro har esanen behar da, roka desagertzear dagoen estilo badala, desagertzearrez, baina tangoa eta pasodoblea bere garaian maldan bera joan ziren moduan, gaur egun horixe gauza bera ari da gertatzen rokarekin. Lehen gehien saltzen zen instrumentua gitarra elektrikoa zen eta gaur egun disjokeientzako konsolak saltzen dira gehiago. Hori normala da, bizitzaren legia da. Eta, importantena da, edozein moduan, musika ere izatea arnasgune bat euskal kulturarentzako. Eta, euskarak bizirauteko tresna berri guztietatik edan egin behar du eta hori da importantena. Orduan, gu ja zarrak gara, barriak datozela eta ia barri hauek lortuko duten jendearen arreta eta ez dakit, eta bere momentua eta bere garaia markatzea, guk gurea markatu genuen moduan, akaso. Zuentzako hizkuntza militantzia izan zen, euskara erabiltzea hizkuntz bezala kantuak egiteko militantzia izan zen, ez? Gaur egun euskara normalizatua dagoen honetan, agian euskaraz jaio eta haziren gazte asko taldeak sortzerakoan beste hizkuntzetara ere jotzen dute, ez? Pixkat ikusten zu aldatu dela euskara militante bezala hartzeko erabaki hori? Bai, baina horrek nik uste dute zer ikusi handia daukela musikaren konsumo mota berriekin. Lehen geue atara ginean musika zen gaztediaren espresio bide importantena. Hori bat, sekulako gozea zegoen. Jendeak ez zeukan hainbeste aukera musika entzuteko zuzenean. Oso aukera gutxi zegoen, orduan jendeak zegozen aukera horiek aprobetxatzen zituen atope. Eta guk, ez da, suerte hori edo zorion edo zoritxar hori eduki gendun, bai. Eta nik uste du gaur egun jendeak kontsumitzen dauela askozaz modu inkostienteagoan, nonbait. Internetatik bajatu ez dakitzen mile kantu,
jakin barik ez da taldearen izena bez, nungoa diren, txinatarrak inglesez kantatzen diren edo inglesak txineraz kantatzen dutenak edo ze hostia dan, eta zergatik zarrak, gaztiak, bizarra duten edo ez, en fin, nik uste dut gaur egun kontsumitzen dela modu masiboan, lehen baino gehiago, baina, artista eta publikoa oso urrun bizi dirala gaur egun. Eta gero ja zuzenekotan ja sartzerakoan, jendea joaten dela jaialdi handietara, horiek oro har nahiko aseguratuta daukate publikoa, baina emanaldi txiki horiek talde berria zure eskina ondoko talde horrei ez zaiola gaur kasu handirik egiten. Eta, en fin, bizi garela mundu gero eta virtualago batean, eta harreman zuzena estu hori, asko galdu egin dela. Guk hori geneukan. Guk joten genuen, edaten genuen tabernan, eta joten genuen bertan edaten zuten entzako. Orduan, ez dakit, zan dana oso harreman fisikoa zan, ez da. Gaur harreman virtualen garaia hauetan, gertu dagoen horrentzako, zailagoa izaten da harremana, eta ez dakit, askoz errazagoa da mundu virtualean dagoen horrentzako. Zein gotzagu, ez dakit aldatuko den hau, baina nora baitera joango da hau eta azkenean soluzioak agertuko dira edo espero dut agertuko diala. Bai. Bai, zure musika bidea ertzainatik abiatuta gero iritsi zen Zazpi eskale, gutarrak edo beste hainbat gauza egin dituzula hau txikiak lagunekin beti ere, baina esan daiteke agian ertzainak desagertu zenean hasi zela musika industria garatzen hemen Euskal Herrian, ez? Zuek zerotik abiatu behar izan zenuten musika bidei osoa eta agian 80. hamarkadatik aurrera hasi ziren aretoak, hasi ziren kafe antzoki bezalako lokalak, diskoteka handiak, baldintza gehiago omenaldiak egiteko eta horrekin batera musika industria gehiago, ez? Bai, hasi ginean, esan dezakegu musika industriarik ez zegoela, manager profesionalik ez zegoela, disketxeak zirala, IZ eta Elkar, eta bere eremu oso, dedikatzen ziranak, gehien baten, kantautoren garai horietan, garaiko modan zegoen musika horiek egitea. Eta, disketxe independienteak eta horrek kristo guztiak, gaztetxeak, lehenengo eta gero ja areto profesionalagoak, en fin, rollo kristo hori guztia, gurekin batera hasi zan gertatzen. Eta horrek azkenean segurazki jan gintuen, azkenean. Nunbait, eta gero hori gaur egun, inoiz baino profesionalagoa dan, baina hala ere, segurazki gaur hemengo taldiek eta euskaraz egiten dutenek, oro har, inoiz baino zailtasun handiago dauzkate. Ez, oso bestelako mundua da, guk ikusi genuen mundu honen gorakada bat, orain dator beherakada bat, baina beherakada honek ez du suposatzen konsumoaren desagerpena. Ze konsumoa
inoiz baino altuagoa da. Musika kontsumitzen da, gertatzen dena da, ez dela baloratzen. Musika gaur egun, gazte gehienentzako da doaineko gauza bat. Osea, inori ez zaio okurritzen ordaindu behar duela gure garaian 2.500 peseta LP eder bat erosteko. Gaur egun, dana zeharo ezberdina da. Ondo Josu, bukatzeko ertzainaken beste kantu bat oroitzen ari naiz. Isilik inola ez, hobe da abestu. Hori da jarraitu beharreko leloa. Guk abestu ondoren, ni behintzat isiltzera noa. Guk abestu ondoren, ni behintzat isiltzera noa. Hobe da abestu, beti. Baina bai, hobe da abestu. Hori aholku bezala mundu guztiarentzako, ez profesionalentzako. Musikariek abestu dezatela eta besteak ere bai. Musikariek abestu dezatela eta besteak ere bai. Eta kantua jarraitzen zuen, ez? Isilik inola ez hobe da abestu. Erderaz esaten da, quien canta su mal espanta. Bueno, hori, nik uste hori ariketa ona eta osasuntxu edala. Zuek esatu zenuten, isilik inola ez hobe da abestu, eta mundu zarra gure musikaz deuzestu, ez? Bai. Beti barriaren alde eta eta bizitzaren alde, eta etorkizunaren alde. Oso ondo Josu, kriston plazerra, zurekin hemen egotea, gogoratzea garai horiek eta adi egotea, egin goituzuen bi emanaldi horietara, nostalgia alde batera utzita, momentukoa bizitzera. Bueno, eskerrik asko. Plazer bat. Venga.